musika talde favoritua, ja ke bate aukeratu dian, ni zuritasuneri da. Ez bakarrik lagun mine bezalako, sino que euren proposamena super politxe iruditu den da. Osea, bai musikalki, bai eurek zelako bikoti sortu den da hoien, ez dakit, como apurret da oso guz erraro bat eta oso guz eder bat. Eta, me flipa. Nire bizitzako diskue, ez excesivamente edo beste dozein baino gehiago guztaren daztelako, baina bai momentu konkreto baten bastante intensito atrapadoztelako en plena post-adolescencia, kero bian superno. Kantuek asko hau, gatzain jazta aukeratuti, baina Ruper Ordorikan zerutik gertu ez da ondo egoten, en plan nire edertasun kanonetik bastante urbil da. Uztot, Euskal Herri jendano dakule kriston poeta komplejo, eta danok pentsaren dugu garala, nire nagoku, Xavier Lete, eta azken nien pasaren dena da, lar metaforiko itxen dule berba, eta egik itxi dauela gure letratan edo. Edo ez dizela ule hartuten. Eta uste dut, anari, konkretuki, oso ondo itxen dauela hori, ez da? Oso politxo idatzi, bai, benetako guzetaz egiten dagoela berba. Eta justo uste dut, beran letra guztizek ondo bildu den dauzela armagabetzean kantan. Kontzertuetan eta beti vinilue badagoen erosi egiten du, baina gero plastikotik ez da urtete normalien, eta dana entzuten duten dana streaming. Urgatxegaz jodun leku hobiena, diferentzilegaz, eta oso ondo sentidu garala, Iparra Gerniken. Bileku favorito, zalantzabarik, Bermion Untxaku, ambienti egaitxik, batez be, eta herriku edalako eta kriston lan haitzen da bielako, eta gero Gerniken Trinketen. Uste dut, aurten izango dala azkenen gaurtie, da ganea koronavirus egaz bastante ala mierda zunde, bai, kriston kontzertuak ikusi duzan, eta soinu aldetik eta beti brutal. Hemen beko zain bat ezatia, aldote zan gehiago, no? Baina, ba. Lehenengo kontzertu ikusi dutena, nire lehen guzuek erunduztien, bastak izan bat urte, bai, maik egaz, maik egaz, mundekako jaietan, zagarrai. Brutal. Gero urrengo, oza, beste kontzertu betonan rekuerdo hona dakotena, da, jau, ja, burben nagusitxu hau, Izar Beltz Ateneuen, Bilbon, eta gero, musiko moduen asko aldatu doztena, edo, bueno, nire percepzinue zeixen bidean zuzeneko bat eta kontzertu bet, Borrokan Trinketen, brutal. Eta azken egoku, J. Martina berak azopan. Ikusi dutena eta bebai oso guapo. Fijo, iru. Osa, ez dakit zein lehen egoko, bai izango ziren. Edo Gatibu, zoramena, edo Kentzazpi bidean, edo berri txarraken ikasten. Una da ezaz tres, dakotez. Erosi duzen azkerengo diskuek, zehau urgatxekuek azun ginen erosten, eta bote imin genduen, apurbet pintxuek, eta sobra zanagaz diskuek erosteko. Eta erosi genduzen Physis versus Nomos eta Lumi, musika zuzenean estandien, eta gero zuan azkerengo diskuek bai. Ha ha ha!